ba, uste dut azken fina soinu honek balin badu zeo ze beresia, eta horregatik eskin dizkiota inbertze urte, badelakoz etengabeko zauri baten historio bat, badu atzean. Eta historio hori, soinu hori agertu eta desagertu den aldiro, erranei ezberdinak hartzeko gai izan da. Eta soinu oso gutxi daude, 5000 urte ziran duten egura artean. Oso gutxi. Baina pentsa, labur errateko, hemen baserritarren nortasunaren soinua zen. Hale, baserri bakoitzak zeukan bere soinua. Eta hori gurdian islatzen zen. Eta baserritar batek bazekien nor zoan lanera, nor heldu den etxera, gurdiaren soinuagatik. Baina Amerikako konkista lazgarri horretan, bai, baitere konkistatzaileen soinua izan zen. Eta handi gutxira bihurtu zen esklabuen soinua, bai? Eta orduan esklabuen soinuak bertze zera bat izatzen, hori kolonien bidez ere bai, iritsi zen mundukoan bat lekutara, eta leku bakoitzen erranei ezberdin bat hartu du. Kurioso da ze, ikerketa eginala erratio batereko Brasilen, ez pelikulan ez atio hondiba Brasilen gertatzen da. Han, galdetzen zidaten itzainek, bai ez du nola dakizuen bertze guri buruz. Hora ez, ni galdu dudana gatik dakit hau dena, bai? Eta bera gintzen, baina hau bakarrik hemen gertatzen da, ez. Edo Galiziara joan, taren zen, bai gure gurdi soinua. Edo Portugalera joan, tanen uste dute soilik beraiena dela, ez? Eta egia erran, bai ikerketonek eraman hauen zerara da ikusta, ez, barkatu. Ezke, Egipton piramide egiten zituztenan jada soinu honi buruz ari ziren. Eta Erroman, Erromazarren Julio Cesarrek lehenengo soinu poluzioari buruzko legea, historiako lehena, idigurdien soinuagatik izan zen, ez? Eta hola, milaka eta milaka historia pilatzen joan dire soinu baten atzean. Orduan, zenbat zauri sortzeko gai da soinu bat, ez? Hori da, behar bada, pelikulak planteatzen duen galderetako bat, ez? Galdera nagusitako bat.